Eskerrik asko, Ahmed, zure abestia gurekin partekatzeagatik. Manua Senegal, kontarna ziterua Euskadi. Senegal erukoa naiz, teranga wolof hizkuntzan. Bisitariak beso zabalik, hartzen dituen herria da gurea. Beso zabalik? Ba, eman diezaiogun denok elkarri bezarkada erraldoi bat! Hori, zatozte hona! Hazik erombletx gozoa. Ba, baten niri zapata zapaldu dit, katxiporreta. Txikia duzu eta... Oraingoan nik sartuko dut eskua kaxan nadoz. Ara, oiala berriz, baina ez da bandera. Mantala da. Ostirala iritsi delako. Zenbat kanta, jolas, ikasgai eta amets partekatu ditugun aste honetan ere. Mila pila, milaka. Zeruan izar eta itxasoan txirla adina. Etxapas? Ostirala iritsi da, ostirala, pozez betetako eguna. Gurekin laguna, mantala etxera eta biegunetako porra, kastelenean berriro ere, bilduko